ez pupitre batek duen azalera. Ez da, liburuak isa horriko puntan egutzen. Gela batean ez da betzerik ez dago. Ez dago isiltzerik, ez bai puntuari. Pentsatzea kausardia eskatzen digun honetan, urgunago joan gara. Asmatuz, arnastu gara. Erdian hasi, lodaudenak nahasi, eta elkarrekin hasi. Bukatzen diguten irria, asaleratzen ikasi. Oinatzez oinatz, irentzi genezake dagoen bidea, baina pausoz pauso gabitza egiten gurea. Ez dago izintzerik, ez baitu dugari. Ongarritzak dugun jakintza azkera. Jada dute, eta jarraitzen dugu aurrera. Zorionak bera, zu eukitzea. Zorionak eguzkilorea. Sustraia, poliki-poliki lurra hartzen doaz. Hezkuntzan, kolegiaren guazela, hasiera kritikatisa, horreman diogu hasiera herri unibertsitateai, hortik aurrera ja hasi dira, bai, bederatzi hitzaldi, eztabaida. Bueno, ontsa taldekoak etorri dira, pare bat kanta abestera, eta txalo erako dientza, no? Kaixo da, nahi? Ontsa taldea da, eta momentuan nik kanta jokezkizuago, sortutakoak eta nader gustatzen zaizuen. Bilbon sortutako talde da, esan behar da, nahi horrela unibertsitatean izantutako talde bat, eta horrekoa, kutxo berezia bat. Gure belaunaldiko ikasleok aspaldi utzi genion berezko etorkizun oparo batek sinesteari. Aspaldi utzi genion egun dugun hezkuntza sistema honek eskaintzen dugunari men egiteari. Izan ere, ez da kasualitatea 3 egunez hezkuntzako fakultate hau ikasle kritikoz betetzea. Ez da kasualitatea ere 3 urtez jarraian herri unibertsitateak izan duen arrakasta. Eta ez da kasualitatea ikasleok ahaldundu eta geure ikasketak geure modura antolatu baino. Ez da kasualitatea zientzia politikoetako ikasleak fisika forma bizitzaldira irrikitan joateko baino izatea. Hirugarrenez, 3 egun hauetan ilusioz, kritikotasunez eta auzolanez utzi ditugu dela. Are gehiago ausartuko ginateke esatera. Fakultate honi berezko duen bere benetako izaera itzuli diogu, hezkuntzarena. Hezkuntza herrikoia, hezkuntza kritikoa, hezkuntza parekidea, euskalduna, askea. Egia da, bidea dugula oraindik egiteko, eta egia da, badela garaia 3 egun hauetan aldarrikatu ditugunak egunerokotasunean praktikara ere eramateko. Asko dugu ikasteko eta hausnartzeko,
Eta hala adierazi digute, aurten lagundo irakurra hauetan parte hartu dutenek, azken asamblea hauetan. Dena den, ikasle kritikok jakin badakigu, esperientzia dela ikasbiderik onena. Elkartrukea irakaslerik onena. Aspaldi utzi geniolako hanka sartzearen beldur izateari. Ezina, ekinez, egina egiten dela benetak dugu. Eta egoera iraultzea guri dagokigula ere. Horregaitik, gaurtik aurrera, geure betiko martxa berriz ere harturik, ez dugu beldurik izango gure ikasgelan jarrera sexistak ematen direla salatzerakoan. Edota edukiak euskaraz izan beharren gaztelaniaz lantzen ditugula ikusterakoan. Ez dugu onartuko irakasleak gurekiko duen dominazio jarrera hori. Eta gutxienez, gure ikasketak egiteko 1000 euro zerbaitik ordaindu behar ditugun hausnartuko dugu. Izan ere, lagunok, aipatutako hau ere egunerokoa da, eta ez da kasualitatea. Amaitzeko, keinu bat, momentu hauetan, euren askatasuna sukaturik dauden gure ikaskide horiei. Ondo zuekin gaude. Ez baita kasualitatea, ikasleok gure alternatibak sortzen ari gara bitartean, hezkuntza sistemak indar poliziala bidali izana fakultatetik kanporatzeko. Ez da kasualitatea, bulegoetako handimandiak gure proiektuaren beldur izatea. Ez da kasualitatea, geure indarra geroz eta handiagoa denean, haien are eta oldarkorragoak izatea. Baina, erasoa larria izan arren, jakin, jarrera hauek ez direla kasualitatea. Eta indartu gaitezen, zerbait ongi egiten ari garenaren seinale baita. Lurperatu nahi izan dituzten, baina ez egiten hasia ginenik. Eta ernaldu gara, eta hasten ari gara. Eta elkarren jakintzaz guztirik eguzkilore bilakatuko gara. Amesten dugun eta sinesten dugun hezkuntza azken herrikoi, feminista eta euskaldun gabe begira. Eta ez da kasualitatea.